2027an hasiera emango zaio Winter Seriesaren 5. edizioari. Aukera izango dugu luze eta zabal horretaz hitz egiteko, baina gaurkoan arreta jarriko dugu bukatu berria den Bullet Team Series txapelketan. 2. edizioa izan da eta zestapuntak bizi duen garai gozo honetan oso interesgarria iruditzen zait gertatzen ari dena. Bullet Team Series edo San Faustoko txapelketa Durangon izan, ekimen bizigarriak dira benetan txalogarriak. Zenbat eta ekosistema zabalago eta aberatsago bat eraiki, orduan eta aukera gehiago izango ditu zestapuntak egonkortzeko eta etorkizunerantz aurrera egiteko. Txapelketa hau posible izan da Bullet Team Series alegia guk telefonia enpresaren babesari esker eta bestetik ekimenaren bultzatzaile nagusietako bati esker, Jon Zabala. Eta bera dugu gaurkoan gure txula saio honetan gonbidatu gisa. Jon Zabala, ongi etorri txulara. Zemoz, Jon? Bai, ondo, arratalde honan nahi. Ondo zaude? Ondo, bai, Galtzak betelan, zeren Bullet Team Seriesa bukatu dezue, gero Durangoko finala, Mastersa jokatu dure bai, eta orain zer dalata atzo bertan Winter Seriesaren aurkezpena izan dezue, beraz atope ordun. Bai, honetan, prontotik urten bez gabizitzen, biharrien, geure guztoku da gaina, así que gustora. Bai, Jon, esan dedan bezala, Bullet Team Seriesari buruz hitz egingo dugu, zeren niri pertsonalki oso interesgarri iruditzen zait horrelako zerbait antolatzia eta gainera 2. aldia izatia, zeren lehengo iaz hasi zineten, aurten segida eman diozue eta gainetikan guk enpresa telefoniak nunbait lagunduta eta zu hor buru belarri aurpegia eman ez. Jon, konta iguzu pitin bat lehen urtetikan aurten ze aldaketak izan dituzuen Bullet Team Series horretan, aldaketa batzuk nabarmenak, ez da? Bai, lehenengo zan bida, guken deuen apoio, batez be Juanan ere motestena, klabie dala, honek gauzak egitxeko, atzenin haurek bultzateztie, honek gauzak apoio atzetik derrigorre egon bida, eta eskertzeku da, holako enpresa bat, preste goti, zestapuntiei laguntzeko. Eta aldaketak eta esatezune, aurrek urtin atzenin, lehenengo urtiz esan, haurentzate bebai barritxe esan, gauza asko nezitu esan sartu diferentik, ez ben oso ondo ulertzen mundu, orduan ania lehen duitzen apur bat zestapunti eta haurek nahi bena apur bat dana lotu nahi zen. Atzen, bai haurek eta guk, amekazuen nik, asko ikesien duen, aurrek urtetik, ikesteko urte bat izan, eta horren arire, aurten pentsatu duen, hobeto, dana konzentrau hain, markinen, zoze txikixeue, alde bat tipo txikixeu izeneran gaztokitxia suponitzen dugu horrek gestino danak, eta hori dirue erabilia izen dute pelotarixei incentibo bat emoteko. Eta zelan ez markinen. Eta gero bestaldaketa bat egune ekipu ikitzu hauek. Bi ekipo mutienak eta bate neskena bari, ekipu gizeti bate neskena eta besti mutiena. Mutilena. Simpleagua, aurtengoa. Errazagua eramateko. Bai, ze, klaro, aurrek urtine ara da ona ebitxe ginen. Da, klaro, ara da ona ebitxe suponitzen dugu bai, youtuberako gomizu zen bihargin danak, material danak, ara da ona ebitxe horrek asto bat suponitzen dugu, trasladuk, noberanak, pelotarixenak, atzen diro asko gute zan. Eta gero, hain luzizen txapelketik da, ez da erretza jentiantzate segitzi bai, nipentzu dute, aurten gue erretzau izen dela. Aurten 6 talde izan dira
lau Bai, pelotari talde bakoitzeko, eta talde hortan bi mutil eta bi neska, ezta? bai, hori da. Hori. Taldien kantidaik eta bardinek, segidu, bai, segidu kapitainen filosofia, eta zeu esatzen mogun, ba, hoxe, bi neska eta bi mutil. Eta formato honekin hobeto. Bai, ni pentsot pelota ixe Europe, ba, gustora ebili izela. Pelotari zemo sartzen du, gustora hartzen dute ekimen hau, pozik edo konbezitu enbier dira. Ba, ez, konbentzidu bapez, lehenengotik esaten zitin, ba, ze plan deuketen da, ze idea da hori, normal indanak lehenengotik problema harik jokatzeko, beti egoten di prest. Atzenin neskak dauzen honenak, torten di, ona txapelketa, hau zentzat atzenin hona da, olago txapelketak jokatzie, eta mutiepe atzenin jaiali ben da bien gentie, oza, eramana estan sartzen gentie hartzen da, Ameriketa hori gentie, jaiali ez da bien, oza, punta-puntako txapelketia, gazte da zarre nastin dauzenak, orduan ondo hartzen da. Eramanen zaudetenok ez dezue parte hartzen. Ez, eramanen gauzenok, ez, hau aparte izan da, eramanegu gatzen esklusiba, bakarrik eramanen torneuk eta jokatze guz, orduan, da gaina, geixa zentraute, atzen, bauki jaiali ben da aukerak, baina geixa zentraute, hainbeste aukera ez dauken gentiaz, edo hainbeste ez ikusten gentiaz kontau, gatze da zarren azteu da, alkarrei laguntzen egotie, ikesteko batez, ez kapitainiek horretxetako di, hauten leku ikusi da, zelan kapitainie esperientziaku dala, bai, Espainio selezionaro bai, asko agizela pelotia etxik, eta berantaldik irabazia, nik pentsutok, bera parte importante bat izen dela hor garaipenien. Eta ze dinamika sortzen da hor talde barrun, talden artean, talden leia? Dinamik oso politxe izitzen. Atzein egoten da, bai egoten da kapitainie, baina igual pelota izepe bai urrengo partidu geuren ekipogu, haurei laguntzen egoten di. Niko ine joten formatua, izen di iru master, klasifikatoriak, ekipo bakotxak bi jokatutxu, baina gero, master bakotxin, premisu gaitxik, ba, individualmente zer izan, baina, nahi bazen duen eslama klasifikau, ekipo modu puntu eta zan. Orduan batez atzeno jornadan, ba, puntu baten faltan klasifiketako besti garrantzitsu, atzen neska behitxie, gero mutile behitxie, eta situazio batu, politxe ikusten ditun, ba, pelotari kapitaina eta pelotari neske animetan, aldatu peloti egin hau bestie, tal, gero, ba, alkarrek betik, igual, ba, neskan irabazi, eta muti, izan, gero biharra, hori zoitu betatzu bestie, eta jokatu holan da, animo mutiak, eta nire hori asko guztetate hori ekipo roiu, atzen hau deporte, pareja jokatzen deporte bat, baina deporte individuala, gero batzu bat, gero bestiaz. Taldeak ekartzen du bere kuadrilea o jendea frontoira? Ba, pelota ixe gehatzen din, betikue. Pelota ixe beran lagunek eta ekartetxu, eta ideala ez dugu zan, jentie talde bat ez egotia, eta ba, aritxaz taldiaz, ez da egit, ni lekoen ekipuaz, ni urritan ekipuaz. Hori politxe izango zan, baina bueno. Publikoaren erantzuna zer moduzkoa izan da? Jendea juten da ikustera? Bai, jentit horten da, hasiera baten entrai zarreriko horretako esperantzi da neuken, atzen nire zarreri doan lagetan ebiliga, batez doa, jente gehize animetako eta ikusteko benetan nivel asko partidu dizela. Nik pentsot bai, eraman egoinen da bihar onaz, zaten kiston biharra indau, jentik ikustetxu ba eramanego pelota isek asko. Eta dauki izen asko, baina atzetik pelotari asko da, ondo jokatzen da benak, kiston joku eukienak, eta ikusi da partidutan bai, kiston partiduk eta urten dabe, eta ba, horraldetik, probatuan dio, igual gratis lagizu, jente ezautza mota. Bitxu sali bezala jokatzen daben, argoitiak ezelan jokatzen daben, aronet, ezautu izen beste izen batzuk bai. Telebistatikan ere, eman dituzue emanaldiak YouTubetikan hain justu. Zer moduzko esperientzia da YouTubekoa, badago ikusle jarraitzailea badaude,
edo oraindikan hasiera batian zaudete eta apurka urtez urte jun behar? Ba, izan, medizio ongoa, leuren bosten lagunen bitxartien, funzio bakotxa. Ez to pentsa numero txarrak dizenik. Pastan dana, igual direktun ez ikusten jente atzko, bat direktun igual da, izogoi lagun, berroi lagun ikusten, baina, claro, gero YouTube duken ona hori horgatzen dala. Da, erretzerretza da topeti partidu, orduan jentik, tempora geisha daukenin, edo entzuten badago, bakito partidu joatu zan, no? Ikusitzen dugu partidu, eta nik holan batzu ikusitzen aztenak, oize, laurun, bosten lagun, irun da zozer, nik ez to pentsan, medizia txarra danik. Eta kontutan eukita, hasi berriak zaretela, hau da, ez dala 5-6 urteko torneo bat egonkortuta, baizik eta, bueno, izenare pitin bat pixkanaka hartzen ari zaretela, eta pazientziz hartu behar, ez da? Bai, atzen gepo, akiu, biharra itxen gumbidala, ikesten gumbida zela, ni betzot emezini urten. Mejore hori dizela aurrek urtetik, horrek dana itxen dugu, ebenire enpresiek, bukaz itxen dugu biharra asko, eta talde bat torten da, claro. Arek ez da punti ez da asko ikusi, ez da gixen zelan segidu pelotia, ez da gixen repetizioiek horre gauza danak, eta arepe aurten ikesin dabe, aurrek urtetik ikesi den aurtena, nipetzo mejore bizela, eta aurten be, txapelketi aurre dela ikesten guga, horren datorren urtin be, nipentzot, ondio ba, hobeto, hori dena kosteatuta dago guken aldetikan telebista, hau da, kamarak eta ekipo guztia horrek hartzea? Bai, gukeke apoio ekonomiko bat emoteste, eta gero lehintzega urten adibidez mugarri eukigu, laguntzaile herriko taberna bat, kapitainantzat adibidez, 1.000 euroko premisu horitzeko, eta gero BBK bai lagunduzku beste diro kantiade bataz, adibidez BBK diro kantiadez, pelotari danen premisu danak kurri dudi, eta gero, gukek aparte urten aldaren gaztuk eta horren dana, hoxe kurritzen dau, ekonomikamente, eta gero, finalin igual entraetatik eta zuzbatasune, handik entzen da, eta hola, baina, bueno, atzen guken apoiu indispensabli da. Atzen guke ukitxie, beste patrocinador batzuk ekartetzuz. Bai, dudarik ez gainera, pentsatzen dut, babesleak lortzea ez dala erraza izango, Ez da, erratza, atzen, seguruna, eramanek, dauken, TV da horra ez danaz, guri baino gitxiak kostadakule, baina hortik kanpora, ez da, erratza, babeslea asuntu, eta buke modoko bat aukitxe, hau txetxa txapelketi da laguntzi diguta, bastante erratza etortzen da. Ez dakit aukera izan dezun, San Faustoko torneoaren finala ikusteko, izan dezu aukera? Ez, egun bardin izan gukena eta. Bueno, ikusi dezakezu YouTubeen edo esan nahi dut, ze ondo retransmitituta zegoen San Faustoko finala. Oso txukun komentaristen aldetikan, iruditu zitzaidan lan bikaina egin dutela Durangon ere. Orduan, badago aukera, zuen bezalako txapelketak, jendeari eskaintzeko eta pixkanaka zabaltzeko. Markinen bertan adibidez, ostiralero emoten di partiduk, YouTubeen, baina, claro, eitzu bi mobilaz, bi hiru telefonoaz, grabetagu, eta gero Zorion kareak kiston laguntzi, eitzen dugu hor, berak ordena horaz da dakiz pilo bate. Nork hori, Jon? Zorion kareaga. Bai, da, bera, zeta munduko ez da, bera mendiko bomberu da, mendiko hori, beti da, baina laguntzeko prest, beran zemala, zestaz dabiz, eta bueno, berak mendixen eitxoan, lehen, mendikarrerak eta horren izitatxu, da, horret dronaz eta ez da gizzer, da, badaki horren horra asuntu, eta berak ez asko, hau itxen bagu, eta holan txikazi ginen, eta egiz, jente pilo bat ikusten dugu, da gero beste klub batzu bet, eitxuzkue, zelan itxuzkue hau, tal, informetan, eta... Leno, hasieran esaten una, Jon, batipat ekosistema oso importantea da. Eramanek oso ondo egitea gauzak, pozgarria da, benetan, zeren azkenean
traktore edo erreferente modun bihurtzen da, eta gero jaialaibe bestaldetikan, baina badira ere ekimenak zuenak bezalakoak ere beharrezkoa direla. Azkenian, komunidade osatu, ekosistema indartu, ezin da bakarrik egon baten mende, zer egingo dunarek, eta gero ez. Hori da, danok, gumbia, eramanen biharra klabi da, berei esker, winterra da sortu dan esker, zesta eskola asko, fitxak eta igo nein di, jente pilo bat interesu da zesti gaitxik, eta gero atzetik gau ezen hori bide errestu itxezku, adibidez patrozinorak geixia zeutzen da, pelota izan igual ilusio izetze jokatu nire mogo txapelketak edo lo que sea, da igual ikustete goiko YouTubeetik oztain, da, haren egon bebili da. Aukera geixia duk, ez? Zakit. Jon, balantzea, aurtengo balantzea, buletin dala eta nolakoa izango litzateke? Ona, ni gustora. Gustora ona, pelota izepe gustora gondi, eta urrengorako ilusio jaz. Eta alde positiboena iazko aldeakin konparatuta? Txapelketi berak zentzun gehi zeukida dela igual. Aurrek urteku baino. Pelota izepe gustorua ebili di, pike gehi onda. Tanteo puntualdetik eta estua da ebili di, hain motxa izeneran. Hoiz zamana da postibu. Utxune bat somatu dut. Karbonoko zesta ez da izan, ez da? Ez, peniz izan, nahi izan duen, bai gukek eta nik nahi izan duen, inigoaz behinen berroetan, bai, bueno, inigok, claro, nik eskatzen notzen, pelotari danentzat, denpora askoaz motego zestaz, pelotari danentzat, hau da, 24 zesta izango zin, gehi beste batzun repostora dukitzeko, eta orduan, berak denpori gaitxik eta berak beste historia batzutan da sartu eta beran biharra eta hori, atzein ezin izen dugu zen, baina dipentzot klabia da. Olako iniziatibak ni adidez bultzateko presna. Kanpotikan askok esaten didate eta, bueno, karbonosko zesta horiek noiz edo ze arraio pasatzen nahi da, ez? Estankatuta dago, bere denbora beharko du. Horrek karbonosi pasatzen da, zein inigona berana da. Beran zesta di, orduan berak marketatxu denporak. Nire ustez, oso ondo zeu zen ja, igual enpresan bat egin, modal detailetxu batzuk aldatute, nik produktu oso ona ikustot. Baina, bueno, inigo gatzenin, berak marketatxu denporak, badakit, segitzen da dela, gauzat diferentik eta probetan, zebera oso perfekzionisti da, nire koseia oso ona eta, berak ezaten da, ni nego itxu bazan, koinezko, saltzen nego zin da, gaztean egoritza joatzen. Jon, hasieran esan zenuten helburu bat zala gazteengana iristea. Lortu dezue? Adibidez ekarri duen Maikiz, Instagrameko bi gazte, da bizenak kirol diferentik eta probetan, eta, bueno, baten ikusten ditun hori, eta igual honek ekarti idea txarra ez. Markinen grauen, bideu eurez ez da pola zen, eubera guztien otzien apur bat da hori, eta heldu da, hauren bideutan, 2.000.000 TikToken, eta beste 1.500.000 pasau Instagramen, o geixa. Hori jente gaztik ikusten dago. 2.000.000tik zezan gotzut. 1.000 lagune besaten bago, zera hori, da hurren interesetan bado, edo ete ben ikusten dago lagun winterra, hori ikusten da nikarek, ja objetibu lortuta. Jon, datorren urteari begira, ari zarete pentsatzen zerbait, gukekoek eta zuk? Bai, datorren urtako idei baduko itxeko, oine lantze kumina, zerrein edo zelanein, da, adibidez, oine zatzi, da, kapitainia da, ze ikusizue txarto, ze ikusizue mejoretako, eta idei baduko, ondino gezerrezteko. Pilotariok esaten dizute, Jon? Bai, irudia junin da? Bai.
parte hartu dutenek esaten dizute, Jon, hau, hobetu, hau aldatu, azken finean ematen du laboratorio batean bezala bierrian ari zaretela. Bai, batez urrako lagunek, bai, izateztie, hau emazen duen hobeto, besti emazen duen hobeto, eskertzeku da. Nik adibidez sozet designio bat hartu duten, o lehen bate atabi duten edo, normalin konsulteo bitxote kapitain egin da, hau xeitxegotan da. Datorren urteari begira zerbait ja esateko hau aldatu ingo dugu. Ez dauket holan momentuz ezer. Premisuen igual aldatukot, premisio kantidadik, ez totala, sino repartu da apur bat aldatu, baina... Gukek jarraitzeko asmoa dauka? Bai, guk posti da. Enoan finalin joanan ez berroa, esaten oso postik, nik atzen nineuken 3 urteko kontratu eurekin, eta hor kontratuen nipa incentibo minagan zestie, eta gauzak enbiritzun, da beste 2 urtako luzetuztie. Orduan, seinalioa posi dauzela, eta nire dela segidu. Bai. Bueno, Jon, alde batera utzita da Markinako bullet hori, parte hartu duzu Durangon Masters lehenengo txapelketa liga berrian, eta finalera iritsi zara. Ze balantzea, zer moduzko parte hartzea izan duzu, Jon? Ez dugu izan aukerarik telebistaz ikusteko? Ez, ni betzen partio bizetan bardine pasau baten. Oin denpora bat darut partio eta jokatu barik, eta partioen sartzi, kosta, nervioso, tenso, konfiantza falti modun, partio bizetan bardine pasau baten hasieran. Lehelegun, oso ondo monotzen buelta, eta urrestipe oso ondo akompaino duzten, da emotzen partiduei buelta, oingun bigarrenin, bai emonotzen dike buelta, urrestik ez ban euki, igual beran egun honena, baina kontrari zupe, barandik adaleke, oso seguru, ez ben faietan pelotei, tantu einen biakuen, ari defentzan oso nahi, eta ezin izan duen. Durango horretika noiz jokatu zenun azken partida? Lekeitxon, agostuen, pentsot, agostoa maieran lekeitxon. Hilebete eta... Bai, da, oin buletin zer, ezin izan, pa Markinen da partiuk eta jokatu, orduan, igerriot hori kantxa faltia. Bestela entrenatzen dezu, astean zehar partida jokatzen dituzu. Bai, bestan barixo dutan beti Markinen partidu bat, eta gero beste saio bat edo bi, beti txutxuaz. Jon, eta atzo leno esan dugun bezala, aurkeztu zen Gernikako 5. edizioa, Series Winters neguko txapelketa, bazenekien parte hartuko zenula, edo hori nola izaten da? Goiko intendenteak esaten dizute azken momentuan, edo aurretikan ja jakina da? Ez, guri bat, pare bat aste harina, 3 aste harina, WhatsAppeko talde ditzen dugu, batzen nire lotu nire, presentazioen zitengo dan, ez da gitzer, horrek eusak lotzen gunbida, horren guri jokatuko gule, pare bat 3 aste harina esatezue. Gero ja parezak, gauribe, bertan egunin presentazioen, ez dugu gaitzen. Ta, jakin zenunian ze bikoteak antolatuta daudela, zer lehenengo pentsamientua? Ondo, atzen nire delantero hor, nire finala duzan. Kegaik ez dinik eukide horrandetik, nire buruaz postik, grupue, guri nik esango neuke katxaue tokabakule, baina, bueno, partido, aurrek urtine ikusten duzulako sorpresa gauzin. Pentseta benak final dugu zile, kala guzin. Así que... Bai, zeren, claro, lehenengo kolpean, esaten duzu, hauek igual bikote aulena talde hortan, baina beste bentaja bat eukilezak, nada que perder, ez? Gatzekorik ezerrez eta buru belarri irabaztea, orduan horrek ere, ez? Bai, atzein presinio gana kentetu, kantxa disfruta zuez, eta, a ber, esatzen aurre gurtine, hau ladutxe eta manzi behi, inok esan esango, finala dugu zinik. Han egozin gero finalin, zeba, aurten ladutza gala. Ladutx guztokoa dezu? Bai, kantxan asko mogitzen da, ondo manejeta gaina bisok,
Así que, ni pentsot, ondo ibiliko zela, ondo ibiliko zela Alkarraz. Nik atzin laguntzen batet, dominetan da holan, are gaurrien, ingo bida, no? Bai, bestela, multzo hortan, Erkiaga Ibarluzea, Johan eta Gorka, Goitia eta Lekerika. Hor, nola ikusten duzu multzoa? Nik hor mutzune, favoritu, Erkia Ibarluzea esango neuke, atzengo 2 urtetan irabazi delako, gero, gu baino favoritu, beste bisek esango neuke, baina atzein horre edozein despistetan da, abidez lehenengo partidun. Goitia da lekeke galtzen badabe, ja Gorkak eta honek beste bat irabaziko ja paseute da. Eta, claro, galtzen badabe, ja gure kontra jokatzen da bai ala bai irabazin bida, beste presiño bataz datoz, eta gu, Bai. 0, así que... Hor, Erkiagak ez du ondo amaitxu temporada, ez? Esate baterako, besoko mina edo hala ematezun, gero Durangon ere ez da finalera iritsi, pentsatzezu tope ongoan Gernikarako edo... Nik Durangon ondo ikusten notzen, bai egizia ligan da enotzela ikusten 100%, ondo jo besuaz, sakiaz da enotzen ikusten betiko modun, baina Durangon oso ondo ikusten noan, galdu bitxia etxik egin, eta nik ikusten noan partidu eta kriston partidu bitxan duaten. Atzen, barandik gabe oin, konfiantza azkoaz dabil, eta gero Durango da fronto bat, lekeke aparte eskumiaz, minen algo txule, errebenzaz beba, etxako kostetan atzera botati. Igual Gerni dugu fronto baten, lekei errebenzaz botaten batzezu, igual ordeuke beran aiu esan geu, Gerniko fronto hundi baten, Durangon moztu itzen da, Durango baten barandik aleke keston pareki da. Bai. Eta gero beste aldetikan ere, hor Goitiak jokatzen du, Bai. Magi Zitin tikan etorriko da, Goixerri gauza bera, haze handikapa, Bai, nipetu ez, atzen kristaleskotik Gernika kriston diferentzia. Adibidez Goixerri bere, nik pentsot aurru gurtin kosta jakon. Hango posturak edo mostuten modun ikusten otzen jokatzen, da nik pentsot da izala, hango hainbeste urtin, jolasten, baina hango postura gartzen nahi bai, da horrek kentzi ez da erretza. Eta ez urrutia gauza bera, baita urrutiak ere parte hartzen du, eta irurak Magi Miamin daude jokatzen, hazen olako erronka daukaten aurrian, Horre kamizu itzela duki, gaina Goixerri eta Goitiak zapatu neltzen di, eta zapatu no barizeko neltzen di, eta ez telenin jokatzen dabe partidu. Orduan denporikoa, ensaio bat itxeko, ez duki denpora asko gehiago. Horre, nik pentsu dut, hierriko gala. Zelan, baina hauri bentsat hierriko gara. Atera kontu zuk zeuk, Gernika jokatu eta handikan 2 egunera Magi Zitin jokatu berko bazenu, Bai, gautu irotzen. Bi mundu desberdinak, eta gainera, jode, Gernikan, ez dakit, 2000 lagunen aurrian jokatu biharrea, bestian, alde hortatikan ez dago lako presiorik, baina Gernikanan begi guzti gainean daudela, eta jode, hau nola etorri otedan, azterketa dakaten, eta bat ez gure taldin basa, nesasumo gure taldi oso gogorra da, orduan leke da Goitia ezin da lehenengo partidu galdu, orduan Goitian zapa hori prefino gehitxua da, handik etorri eta irabazin bihot, Zolozala nahizen kontra, Zolozala nahizen baina mundialen da biharretzen da ikustu zen, horre pixek Alkarraz oso ondo manejetan nahi. Da, zein izan, Erkiaga, López, ez da, bat gaitxiko txek alduen. Eta, Jon, gero beste multzoa, Barandika Baske, Urreisti López, Urrutia del Rio, eta Goixerri Manzi. Hor ere, Urrutia del Rio, nik esango nuke pareja aulena edo gainetikan hori, Miamitikan datorrela Tomas Urrutia. Bai, beste indaz, nik pentsatot holan pareja gogortxu bi, Urresti da Lope eta besti ziren izen da, eta. Barandika Baske. Hori da, Barandika Baske. Ikusten joaz pareja oso gogorrak.
ze gero bestik deuki hoxe handikapa, delantero bitxek handi datoz, orduan aber zelan datozen, da hori dana. Bai, gainera, gero, Urreisti eta Lopez, pareja polita, bate gazteena, eta Bai, bestia, hori erretiratzera doan pelotaria, azkeneko Wintersa jokatuko duna. bai, ni betu Urresti bere oso ondo torkako Lopezaz jokatzie. Zatzen Lopezek erakutsi motzen, atzen geuri pastakun erkiagaz. Erkiagaz batzen duen, are gezatzen duen ba misa. Orduan, ikestxezu asko, da ikustezu beste modu bat jokatzeko. Da Urresti bere, ipentzot ondo torkako, oso ondo jokatzen dau. Baina momentu batzutan pertipite dutzen da. Da, pentsot hori Lopezek erakutsi motzela, tantu landu. Eutxingo jola, hori gaztetasunaren askotan batzutan behintzat bukatu behar hori o presio hori edo pixka bat sosegatzeko behintzat. Bai, ni pentsot hor Lopezek asko lagundu dutzela. Horretako delantero asko bezatezti, Lopez horretako dela kategorizakue. Bai. Jo gainetikan, aipatu genuen hemen txitxaken Lopez baldan zean Grand Slam edo Final Fourren buku finalean batipat, nik ez dakit gutxitan edo ez nahi sola gogoratzen hain ondo, hain gogotsu arrankearekin, ez gure jergan esaten dugun bezala, arranke biziatekin jokatzen, ez pelota bultzatzen baizik eta ematea, behin eta berriz, eta susmoa daukat, Gernikan gauza bera gertatuko dara, zeratik azkenian, gazteleraz esaten da bezala, ba etxar el resto. Aurre ja ez du balio ez dosifikatu urtean zehar, ez, ja, bukatzera doa, eta ematea jungo gola, errebesakin hor gogor betera. Zatzen Lopez, haundixen azpa izen, haundixen eta ikusen da, atzien. Eta neiko dau. Txapel bataz erretirau, deuken dana, demostratu erretiritan oio, baina hamen bada joko hondi jo. Orduan, seguruna. Aurre gurtin, gehitzua kostakon ni pentsot, atzen bera, restauranti, umi, bata bestia, ez deuken ez denpora izaietako urtipe aurrera, baina gero martxe hartu banin, ja hasi ginen atza betiko Lopez ikusten. Orduan, hori mantentzen badu Winterrako, pareja gorra izango hori. Ze falta zaio Urreistiri, hor ikusten duzu, azten nahi da, mejoratzen nahi da, baina ez du bukatzen, ez nola esaten da, edadean gartikan edo... Ondi, gaztia, segur, hori bat urte. Ondi, ikesteko asko, nik gehiza ikusten dutena, berotutzen da askotan, igual sartu ez tan bier peloteta sartu, edo guadiztanin bota bier bota, hola hoxe detaizu. Ona gala, hori valentizi eukitzi, Eukin dira, gaina, espetakulo moten dago, jentia asko guztetako. Baina, klaro, adibiz erkia, dauken, are badakit, no zez, baina hori kieraz ono, ibili, ikezuko dago, da, tranquilo, bera, diaz, baina, dana duke, ondo jokatzeko. Ladutxere da pelotari bat irregularra da, nire ustez. Egun batean ikustezu eta bere sekulako partida jokatzen du eta urrengo batian edo partiduan bertan denetatikan egiten du. Zuk alkarrekin jokatuko dezue, ze esango jozu, Lopezek egiten du lan hori egin dezakezu zeuk esanez Ladutx, Ludovik, lasaitu pentsatuta daukazu zerbait? Nik alegin baina Lopez egiten da, nik ez dinik egin, nik Lopezen kategorizek. Nik alegin duena bere, tranquile transmititzen, presión zero, ateti eukela beran jokue, galdu txegure tantu, ez dugu bolteik hartu, eta urrengo tantora, hoize, errealegin barik, atzenin, guk errealegin ez dugu inbiak. Batipez, Jone Lopez esan dugun bezala erretiratzera doa. Ondoren, zein ikusten duzu atzelari onena edo badaude diferentziak batetik bestera? Nik atzelariz eta aurren ikusten dut erkiaga beste toki baten dauela, atzin ez dut ikusten olako diferentzizek, geixa ratxaka eta frontoka.
Adibidez, Derrio, Bilbon berakarrik irabazia gutzu. Pelota bizi hartzen badu, berakarrik. Gero Gerniken bagitxak kostako. Baske Gerniken errebeza eta gondi gutu. Ez dut ikusten inor, esatezune, honen urte guztien arroio egin modu. López izena zan modun, o Félix izena zan modun, o hola inor ez dut ikusten. Gehiago, ratxaka, jungo da. Ni ados nago, ez? Hor berdintasuna asko dago momentuz binipin, espada norbait derrepente hola pauso handi bat ematen, baina bai, erabate ados nago. Jon, sare sozialetan ere atera da gai bat, Hall of Fame, ez? Famatuen areto hori beste kiroletan dauden bezala, bai futbolean edo beisbolean eta bar, saskibaloian. Zestapunta munduan Hall of Fame hori sortuko balitz, eskatuko nizuke bost aurrelari eta bost atzelari zeintzuk sartuko zenituzkeen. Pentsatzen dut, zuk ikusitakoa, jakina, zeren ikusi gabekoak neko lan aukeratzen. Bai, erretiratu, izen bidezta, ja halat eukinak. Bai, erretiratutakoa, bai. Bai, nik, atzin, nik eixa segido de genti, orduan atzin, bastante klaru deuket, Feliz sartuko neuke, Irastorza, Irastorza, Barrondo, Enbil, eta niri asko guztetaten bat Elizegi. Haren arranki eta haren eskumi eta niri exagere guztetaten ikustia. Elizegi, zu gaztetxo izango zinen, jakina, Elizegi ja... Elizegi, beran atzen torneu, beran kontra joatu nahan Filipinas zen. Bira. Da gero erretiro izan. Ikusgarria, Atazten baina, partida ziren, inotzen kontra napurroa, baina gero azizan ingoitxi bera gontaten pelota ikusi, alutzinen, nik emeretzi urte dut gonitxun. Da bera orduan txerretido, nik beti elite ikustena, agarra guzti honez kantxan nagotie. Bai. Hostik atazten, bizartu dut. Bai, baina estilua gainetik, oso espektakular. Bai, arranki eta edarra izango zen, oin Gerniken Winterrin, 2000 lagun da elifegian ikusti bipa eta godoten. Bai. Ezta hori momentuz desagertu eginda. Bai, eta inorre, berane ostetik inorreztot ikusi haren modune, gotak atzetik bipa eta bota arrankie bestie. Ez da hori, dare galtzak guan, Gerniken 2000 lagune, zente piniko zituen seguru. Aurrelarien artean? Aurrelari, goiko da txikitok, pentsu dute haundizenak haurek izen dizela. Txikito ezagutu zenun jokatzen? Bideotan da asko ikusiot. Bideotan da ikusiot. Gero beste bate asko guzti daten bere ikua, bai. Bere ikua asko guzti daten. Da gero da izan beste bi, Uriarte Juaristi, ez dutxoaztetan ikusi, baina beti entzutxoaz, inkrebizala arek zelan jokatze ben. Ikusi nago ez dutxoazten, ikusi txoaztena, gehiago esan gontzun, Diego da olako gentie. Zu bideo zalea zera, ikusten dituzu bideo zarrak eta saiatzen zara? Bai, inoz, Facebookin da gertzaten zein bideoa partiduan atal igual, bai, gatzena ikusten. YouTubeen azten larre begire, baina YouTube ez dutelako asko ikusten, baina Facebookin da gertzaten zein bideo ez asko zarrak eta gatzena ikusten partidua. Begira, datorren hastian edo pentsatzen dut, espero dut, Amazonen idatzitako liburu hau kalean edo saltzeko, erosteko modun izatea, Jaialai, historias y sembranzas de pelotariz, gazteleraz idatzita dago, eta hor bertan biltzen ditut, figura izandakoak historian zehar, eta baita ere figurak izan ez direnak, askorentzat pelotari ez ezagunak, baina nik usten dut jaialai mundua isladatzeko, hoiek ere sartu behar direla, ez bakarrik pelotarien kuadro frontoi batian bezala, haude, de las primeras kinielas eta gero onenak, ez da, ni saiatu naiz hortikan jotzen, orduan. Eta López egoteko zabala honen dio. Bueno, baita. Jon, 37 urte, eta bilakaera ona aukidezu, 19 urteko Filipinetan edo Danian ikusi eta sendotu heldu egintzera hazi pelotari bezala,
Ni atzen izena pelotari bat, lan ebili dana horre atzetik, atezinio larri deitxu barik, baina, bueno, posina, elduna zentokizetat, adibidez sekulona pentsako goikoak da kantxan egon nintzenik, eta horri da, elduna horra da, ni posina, eioten karreriaz, oin neio, ondo, maitxu gatzatzen atzeneko urtik. Zenbat urte gaten zaizkizu? Ez dakit zema gatzatzen. Nik nahiko neuke, pare bat irua, bentzet, berroi arte guztu baten titzie, baina atzeni biharraz da dana, ez da erretza izeten. Gaitza da, ez? Biharra egin frontoia entrenamentuak, zu gaina crossfit ere egiten duzu? Dana kombineti gatsa da, zaietako jenti topo biztu, igual jenti biharra edo bat da besti, ez topetan, ez tozu koinzitzen, igual zure biharra ez tozu zaietan, hori martxi mantentzi, ez da erretza izeten. Baina, bueno, aldan bitxartien eutxiko zeu. Ederki, Jon, zorionak Bullet Seriesen parte hartzeagatikan, pentsatzen dut, guken parte hartzia ezinbestekoa dela, baina norbait beharko dute aldamenean, ez gauzak barutika nola diren esateko. Orduan, zorionak Jon, eta baita ere Durangon 700 puntu jaso dituzu. Aurtengo detaimun, aurtengo nire atzeno 7. finala izan. Dana galdutxu az. Bueno, baina iritsi zea. Hori da, hori txalgatu gikona. Ia, datorro urtine. Eta Gernikan, ea, zareten bikote nola esaten da dar la campanada, ez? De repente, hauek erotu eta jota bastar guztik txikitu. Ojalá. Bueno, daukazu, lehenengo partidua daukazu, nun baita apuntatuta bakat, bigarren jornada teukegu. Erkiaga Ibar luzea, jode. Luzea. Hor, bat ere nervioso etxeateako, Bapes. Aurru urdin etxataztuko, lehenengo partidue erkiagan kontra bai eukinoan, da lehenengo zetin, ogotalo pelota sartu zituen, da mabi tanto egin. Erkiagak. 15 galdu ez lehenengo zeta esanak, nekau egin. Aurten guiterra gorra izin dio. Bueno, hemen 0-tik azte zarete. Hori da, aurten ez dute bai egingo. Jon, animo asko eta hor erne ongo geha ikusten, bertan edo telebistatikan. Eskerrik asko. Ondo segi,